publikatzen dugun edo editatzen dugun guztia gainbegiratu egiten da, ez? Horrek ematen du, aldebatik niri bentsat ematen dit, zelabaiteko lasaitasuna, ez da pentsatzen duen, nik alegin guztia egin dut, alik eta onduen egiten, baina badakit gero beste norbaitek, nik baino ohituago dagoena edo adituago dena, gainbegiratuko duela. Orduan, horrek ematen du, niri lasaitasuna ematen dit, ez? Alegina egiten dut beti alik eta onduen egiteko, baina hala ere jakitea beste norbait badagoela horrez, babestxo bat da niretzat, ez? Talde lana ere azkenean badela Wikilari. Talde lana da Wikipediaren, niretzat bintzat ezaugarririk garrantzitsuenetarikoa, ez da? Eta horrela begira, etorkizunera begira, nola ikusten duzu Wikipediaren? Nik etorkizun oparoa uste dut duela Wikipediak. Lehen esan dudan bezala, Wikilari aritzen garenak, engantzatuta gaudelako, ez da? Begira, zeta baterako Durangon 2020an hasi ginen, taldetsua martxan jartzen, eta, bueno, dena ondo bat doa, ostiral honetan, 800 biografiatara helduko gara, ez? Orduan, nola egiten da, esatek, bazetan galdetzen, nola egiten duzu hori, talde lanean ari garelako, eta gero, ilusio bat dugulako, motivazio bat dugulako, eta gero, aipatu nahi nuke bere, guk egiten ditugu, batzuetan sortu egiten ditugu biografiak, edota itzul egiten ditugu. Eta itzulpenen kasuan, badaukagula halako laguntzaile oso fidel bat, ez? Badaukagu Elujarrek sortutako Elia, itzultzaile automatikoa, eta hori da laguntzaile oso fidela, asko laguntzen du.